Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo! Gaur, Pirinioak eskualdeko Auritzberri bisitatuko dugu. Auritzberri edo Auzperri. Administratiboki Erroibarren baldin badago ere, geografikoki Urrobi ibaiaren goialdeko haranean kokatzen da. Auritz eta Orreaga herrien ondoan. Bazatozte? Goazen! Biztanle kopuruari dagokionez, Auritzberri Erroibarko herririk handiena dugu. Iruña eta Donibane Garaziren arteko bidean kokapen estrategikoa duen herria da. Eta zonaldean izaten diren elurteak direla eta nabarmentzekoak dira etxeen teilatu aldapatsuak. Joseba, egunon. Erroibarrera etorri gara, baina Auzperrira, Auritzberrira, nora etorri gara? Bueno, Auritzberrira berez, baina guk Auzperri erraten dugu. Auzperri, Auzperrin kokatuko gara, baina esan bezala Erroibarreko herri bada. Eta ez Ibarburua, ez? Baiararen iparreki aldean kokatzen da, herririk handiena da. Eta berez, kontzeju propioa du, gure Baiarak badu udaletxe bat, mistoa dena, Baiara guztian dako, eta gero herriek dituzte kontzejuak, edo hain herri txikiak dira, udaletxeak nolabait bere gain hartzen dituenak, ez? Auritzberri edo Auzperri, iparreki aldean dago, eta izan daiteke, o erran daiteke dela Baiararen toki jendetsuena. Auzperri jendetsuena, eta orokorrean gutxi gora bera zenbat bizi zaitezketen Baiaran? Orokorrean oso gutxi gara, baina 800 inguru izanen gara. Eta Auzperrik hartuko ditu zentsuan, iaia eren bat baino gehiago. Pentsa, orduan gainontzekoak oso txikia dira, beste 8 zenbat dira, beste? Horai berean, bagara 10 bat, gero batzuk kontzejuekin eta bertze batzuk ez, baina 10 bat ola toki poblatu egongo gara. Ja, poblatu, badirela jenderik bizi ezten lekuak ere. Lekuak esanen dut edo, ez dakit nola... Badire batzuk nolabait senyorioak edo dena delakoak, eta orai berean batzuetan bada jendea eta bertze batzuetan ez. Eta bertze herri guztietan, naiz eta jende gutxi bizi batzuetan, jendea bada. Hemen, mendiz inguratua gaude, ezta? Lehen gainera aipatu dizkiazu hemen zuentzat oso, ez dakit nola esan, baina zuenak diren menditxo horiek, aipatu dizkiazu mendixuri esan diazu? Hemen azkenean Auzperrik baduen kontua da, nahiko ikusmira ederra du gehien bat eguna argi dagoelarik, oso arrunta da guretzako menditxuri ikustea, edo mendi handi, inkluso adi ez. Adi Baiara guztitik ikusten da. Altuena da? Bai, ez? Baiarako mendirik altuena da. Eta gero adibidez Berragu, ez? Guk Berragu deitzen diogu, Mezkiritzekoek Berregu, eta guretzako herriko atzeko fondoa da, ez? Eta azkenean hori ere herriaren irudia da eta guztiok ikusten duguna, ez? Etxetik atera eta segiduan ikusten duguna. Suposatzen dut gainera etxe askorentzako jana ekarri izan duena ere bai, bertan hemen basogintzatik eta nekazaritzatik garai batean asko biziko zirelako, ez? Bai, gehien bat abeltzaintza eta basogintza, ez? Gero etzen gaur egun bezala, jendea zentratzen dela edo bada aktibidade nolabait askoz ere intensiboago edo komien artean industrialago, arra nahi dut, bere garaian izaten ziren behiak, igual egiten zen lana nonbaiten, gero igual ikatze egiten zen, txondorrak izaten ziren mendian, edo egurra ateratzen zen, edo egiten ziren hainbat gauza, ez? Horai jendeak badu bere esplotazioa, bai abelburuekin, edo badu mendiko zera, edo nolabait askoz ere modu ezberdinagoan lantzen da kontua, ez? Lehen ere pensatu behar zen, dirua etzela hain nabaria, eta horrei gaur egun dena funtzionatzen du diruarekin, orduan bizi modua aldatu da zentzu horretan erabat, ez? Claro, gainera hemen bertatik atera beharko zuten, suposatzen dut, bizirauteko manera hori, hemen, gaur egun kotxeakin hiltzen gara.
baina garai batean, burdiekin ez dut uste ibiliko zirenik mezkiritz gora ez dakit. A ber, hemen bada gero gauza bat erraten dena, ez? Gure zonaldea adibidez dagoela oso isolatua eta gaur azkeneko urte hauetan ikusi izan du da adibidez erromatarren aztarnakoa zirela, adibidez hemendik Dona Jakobidea pastu izan da oso bide erabilia mendeetan, ez? Claro. Eta horrek ere suposatu du hemengo jendea ez dela egon sobera isolatua, bai izan duela bizimodu bat lurrari oso itsasia, baina beti egondu da migrazio puntu bat iparraldera eta baita ere hegoaldera, ez? Eta horrek ere markatzen du adibidez Auzperriren egitura, ez? Herri egitura hori errepideari oso lotuta, ez? Erdite pasatzen zaizue? Bai, hori adibidez da gauza oso markatu bat, ez? Bai hemen eta Auritzen adibidez nahiko klima zaila dugu neguan, eta orduan nik uste bilatzen zutena zen dena alik eta gertuen egotea errepidetik, ez? Modu horretan, mugitzeko errestasun horrekin, eta bai janaria, garraioa, elikagai, gauza guztiak edukitzeko modu errexago batean. Eta hemen adibidez baserriak ez daude, bai egia da bordak eta badirela aberendako gaur egun, baina ez dago adibidez bertze toki batzuetan edo bazanen edo bezala diseminadu edo herritik kanpo dauden etxe bakanak edo hemen bilduagoa zaudete dena dago herrian. Joseba, aipatu duzu Pasoko herria dela, Donibane Garazi, Iruña, horregatik datorren Dona Jakobidea aipatu duzu, orduan jende asko pasa den lekua da. Gaur egun ere indarra dauka. Turistikoki izan nahi dut, hemendik urte osoan zehar, igual apiriletik aurrera edo ez dakit noiztik aurrera, jende asko pasako da. Negua beti izaten da, orai oso lasai dago dena, baina egia da 100.000 persona pasatzen dira urtean zehar. Gainera justu hemendik pasatzen da, hemen ikusten dira geziek, nola pasten gezi horiak, eta egun batzutan hemen erromeria bat dirudi, ez? Bata bertzean atzetik, motxilak hartuta, eta milaka persona pasatzen dira, bai. Eta zuen Urrobi kanpinean gelditzen dira? Baratze jatetxean gelditzen dira edo ez? Edo horiek ez dira zuen bezeroak? Erromesa ez da igual gure bezero zuzenena, baina batzuk bai geratzen direla. Baina gehien bat gurera etortzen direnak izaten dira gure mendiez eta lasaitasunaz gozatu nahi duten familia eta pertsona horiek, ez? Orduan, jende asko dago, Euskal Herritik etortzen dena, bai Gipuzkoatik, Bizkaitik ere bada, Nafarroatik, Arabatik ere badire batzuk, eta holaxen, denetarik dugu pixket. Gustora, egindako apustuarekin? Bai, egiarran ni nolabait errelebo bat naiz, esan nahi dute nire bi familia gara, alde batetik gurea, nire aita hasi zen horrekin, eta bertze familia bat, hemen herrikoa ere bada, eta elkartu ziren bere garaian kanpinanekin hasteko, 40 urte pasatxoia sortu zutenetik, eta bide luze honetan konten, ez? Hasi ziren oso modu xumean, eta gaur egun jartu du tamaina bat, eta hortan segitzen dugu. Eta segitzea, espero. Bai, hombre. Zuk aipatu duzuna, fadarrak, Lizarrako gure samu egona da. Ni ez, eta pendiente daukat. Orduan, baratze jatetxe horretara etorri barra daukat, Urrobi kanpinean daukazuen horretara. Gu kontentu gaude, jendea nik uste eskartzen digula ere, egindako lana, hasi que, hola segitzea espero, edo hobetzen segitzea espero. Guk ere ala espero du. Eskerrik asko, Joseba. Jarraituko dugu Auzperri ezagutzen. Eskerrik asko. Zuei. Gustora entzun ditugu Josebaren azalpenak, baina oporretan harrapatu dugunez, lastima ezin probatu izana bere baratze jatetxeko eskaintza. Beste batean beharko du, goazen orain Aitor Zazpe ezagutzera. Aitor, Pirineki ez nekien egoitzan gaude, zuena, eta honi buruz arituko gara, azalduko diguzu, baina lehenengo hemen, Auritzberrin, Erroibarren eta Erroibarretik kanpo ere zu aritzen zaren beste afizio edo batzuei buruz arituko gara. Batetik,
pilota munduan aritzen zarelako, pilota eskolako entrenatzaile, eta bestetik bertso eskolan ere aritua izan zarelako. Denetatik egiten duen gaztea. Bai, denborarekin gauza honitz egiten dira. Denbora atera egiten duzu. Bai. Eta saiatzen gara gauza honitz eginta nahi dugu gehiago egin. Noski, hori gertatzen da. Nondik hasiko gara? Pilotakin, bertsoekin? Nahizuna. Bale, azkenekotik. Bertso mundutik hasiko gara, hori orain berriki utzia duzu, ez? Azkeneko urte pare hauetan beste zeregin batzu etorri zaizkizu. Hori dela pare bat urte, aita izan nintzen. Eta, aur baten aita eta proiektu honen aita. Claro. Eta orduan, utzi barra zen zerbait eta berso eskola utzi genuen, baina, aritu nintzen 3-4 urte edo. Bertso eskola sortu genuen hemen, inguruko zenbaitzu gazteen artean. Eta han itzongi pasatzen nuen euskararekin jolasten. Zaletasuna bada orduan hemen? Bertso zaletasuna? Bai, hemen eremu ez da eremu euskalduna, porque, egia da gazteok badakigula euskaraz, baina egon direla generazio batzuk euskara galdu dela eta transmisio hori galdu dela, baina, gurasoak apostu egin zuten, ez? Guk euskara ikas genezan, eta horrekin ez, etorri da, euskararen inguruko zera folklore hori edo, eta bersoa. Eta bai, poliki berso zaletasuna ailegatu da hona ere bai, Jon Balimazen noiz bait ere, eta bai. Zenbat, hemen Eusperrin zenuten bertso eskola edo? Bai, hasi ginen hemen, gehien bat hemengo eskolak utzi zigulako tokia elkartzeko eta hola. Orduan elkartzen ginen hemen Baierako zenbaitzu gazte, inkluso Urepeletik etortzen zen neska bat, bai. Eta hemen hasi ginen, eta gero ja irakaslearen zera, Iruñatik zetorren eta Errora pasatu zen bertso eskola. Eta jarraitzen du, Erron? Bai. Jarraitzen du bertso eskolak, Iruñatik datorren horrentzat gertuago gelditzen zaio. Eta dena mugitzen dira bertara. Bai, Aezkoako, Erroibarreko eta Esteribarreko jendea badago. Orduan jende dexentea hartzen du. Bai, erraten duguna da Pirineoko bertso eskola dela. Pirineoko bertso eskola. Hortan aritua, nor daki agian itzultzen zaren, edo beste belaunaldiak. A ber, denbora gehiago dugulaik. Bale, pilota kontuak ere ikusi dugu hemen frontoia ere baduzuela. Frontoi dexentea gainera, hor jende asko aritzen da hor? Lehen aritzen zen jende gehiago. Bai, azkenan pilota oso tradiziozko kirola da, eta hemen dago zaletasuna handia pilotarekin. Hemen badire, txapelduna handiak badaude. Badugu munduko txapelduna 2002ko mundialean, Jesus Herburu izenekoa paleta motzean. Eta bere umenezko... Frontoian bada plaka, bai. Eta orai berri ditugu Maider Ardanaz, munduko txapelduna 30 metroko paletan, edo paleta Argentinan, eta Joseba Erro azpi txapeldun, xaren. Pirineki esnekietan gaude. Hau zuena da, familiko kontua da, Aitor? Bai, hau bada, beti erraten dugu paperetan anaia, aita eta hiruena dela, baina, azkenan da familia zera proiektu bat. Hemen lan egiten duguna denok, amak ere bai, bertzan naia ere bai, nire bikotea, etortzen da familiako jendea behar dela laguntzera, eta, denena da. Nola sortzen da, zeren suposatzen du eta hasiera batean behiak izanen zen dituztela? Bai, etxe honetan, gainera zuek zaudeten toki honetan, behiak... Hau ikulioa zen? Bai. Hori dela 32 urte edo, lehenbiziko esnetako behiak etorri ziren onara.
Eta, bueno, lehenago etxe guztietan, bat zeuden patatak, lau behi, lau ardi, pixka deneteik, ekonomia, subsistentzia erraten zena, edo etxeko ekonomia, Baina gutxinaka etxe bakoitza joaten da edo espezializatzen gauza batean, edo uzten eta bertze, edo fabrika, edo, kasu gehienetan, igual Iruñera lanera, eta etxe honek adibidez egin zuen apostu esnetako behiekin. Eta hemen zeuden behiak, eta hori dela 22 urte, joan ziren behiak, egin genuen borda bat herritik kanpo. Eta bazen ideia hor, aitak komentatzen zuen, eta zeba ez dugu egiten, etxeko esnearekin, zera transformatu eta zera, eta, azkenean, garaioetan igual sobera gazte, ez duzu nahi ardura handirik. Baina, pixkatxo bat, urteak bete ala, erratuzu, agian atxak arrazoi pixka da bai, eta gainera nik behintzat ikusten nuen modu oso aproposa bizitzeko hemen, bertan. Ze, nik Iruñan egiten honen lan, eta egiten honen joan tatorri egunero. Baina, lortu nuen independienteki bizitzen ere gurasoetatik aparte, eta hurrengoa zen, behin Pirineoan bizi eta gero, zen lan egitea. Eta hartu genuen ideia hau, eta zinen buru belarri. Pare bat urte eta gero, sortu genuen Pirineki, eta hemen txegaude. Eta Pirinekik zer eskaintzen digu? Zer da egiten dituzuen produktuik zeintzu dira? Pirinekik egiten duena da etxeko esnearekin, etxeko esnekiak. Eta etxeko esnekiak erraten dut, zenta egiteko modua ere oso antzekoa. Nahiz eta, adibidez esnea, zer egiten zen hori dela 50 urtera arte etxe guztietan, egosten zen esnea lapiko batean. Hemen egiten dugu berdina, pasak 3 litroko lapiko ordez, da 3 litroko. Eta jogurrak nola egiten ziren, igual, eta gazna igual ez da hain noikoa behi gazna. Baina, egiten dugu konservanteri gabe, gehigarriri gabe, eta azkenean badu zapore nolabait tradizionala. Bideo honean zaudete, sariak eta guzti, Bueno. Sariak eta guzti, Tolosan jaso duzu, Bai, izan genuen sari bat, anitz konten, ez genuen bat ere espero. Ongietorria. Ikasteko asmotan eta gure kategorian, izan genuen suerte irabazteko, bai. Etorriko dira sari gehiago. Etorriko dira. Ez dakit aurkeztuko zareten edo, baina jendearen erantzuna behintzat, saritzat hartuko duzuela, seguru nago. Mimo handiz tratatzen duzue produktu eta hori nabaitzen da. Aitor, eskerrik asko. Zuei. Jarraitu behar dugu zure herria zautzen. Zongi. Eskerrik asko. Bertsoak, pilota, Pirineki esnekiak eta gainera aita. Zenbat orduko egunak zureak, Aitor? Argi dago, gustoko lekuan aldaparik ez. Jarrai dezagun bizilagun gehiagoren bila. Elbira, Ausperrin gaude, egunon. Egunon. Ongi? Bai. Gu baitare, hotz pixkat orain. Bai. Sartu da iduzkia eta orain hotza. Baina, helduko diogu honi ere bai. Bai. Ausperrin bizi zara? Bai, bizi naiz. Berez, ez zara bertakoa, Ez, ni uretakoa naiz. Uretan jaiotakoa. Eta ureta, entzun dut histori berezi bat baduela. Bai, ureta dago, ez da baserria da, senyorio, eta dago Bizkarreta eta Mezkiritzen artean. Da hor kokatua. Eta familia bat bakarri, gure familia bizitu da beti danik hortik. Hor, eta... Senyorio batean, jorerri batean. Senyorio. Bada Eliza dago, eta baita errota. Dena da zuena? Bai, dena gurea. Eta hori nola iritsi daiteke famili baten eskutara? Ze hori garai batean izanen zen, suposatzen du? Lehen omen zen el señor de Ureta deitzen zutena, eta gero horrera iritsi ziren gure birraitonak, eta egin zuten etxea nire amatxiren gurasoak, bai, hor gelditu ziren. Eta, beti ezagutu dugu horrela, Eliza, Errota eta gure sortetxea.
Orduan, da, dena, Bai. hor bakarrik zuek bizitzareten, Gu norbait bakarrik. bizi da orain? Ez, bueno, orain nire familia, nire ama eta aizpak bizi dira, anai bat ere, baduela, bera badu behiak, hazienda, hortaz bizi da, eta inor gehiago. Orduan, uretako aragia jatea badago orduan. Bai, oso ona. Mimo zaindua egonen da, Bai. Denetari bada. Bai. Jo, Bai. eta zuentzat, han bizitzea txikitan eta dena berezia izan etzen. Bai, oso berezia. Gu eskolara joateko, joaten ginen mezkiritzera. Eta joaten ginen oinez beti, klaro. Bada bidezka bat, morai badugu beste errepide bat ongi konpondua eta autoz ibiltzen aldela, baina hasiera batean ezin ginen ez da autoz. Orduan joaten ginen oinez. Guretara eskolara, osea, 6 gara, 6 anai arrebak, 6ak joaten ginen. Eskutik helduta, denak. Ia. Bai, zen esperientzia oso polita izan zen, baina, bueno, batzutan ere gogorra, neguan, eguraldi txarra, osea, joan behar genuen, gu beti joan behar genuen katiuskekin, eta eskolan beti izan behar genuen zapatiak aldatzeko, osea, beti guztiak, eta... Claro. Uretan, esan duzu neguak gogorrak zirela, baina Auzperrin, Erroibarren edo Auzperrin mintzat, ere izanen dira. Bai, hemen gogorragoak. Osea, uretatik onera, badire 4 grado diferentzia batzutan. 2, 3, 4, bai. Bueno, claro, hor portua dago tartean. Hori pasatu behar duzu portuan, Mezkizko gaina, du 800 eta piko, osea, 900 eta piko, 922, orduan, nabaritzen da. Eta ureta dago 700, 600 eta piko. Claro, hemen gogorragoak, eta orduan nola pasatzen alda negua hemen? Elbira batek nola pasatzen du negua? Oso ondoan irakurtzen gustora. Baina negu guztia ez duzu emanen basu ondoan irakurtzen. Baina, bueno, egin beharko dira gauza, ateratzen zara elurra egiten badu, ateratzen zara buelta baten batera, raketekin, edo jendea ibiltzen duela eskiak, baita fondoko eskiak. Bueno, neguak dira gogorra, baina gustatzen bazaizu gustora egoten altzara. Claro, han gure zonaldean edo bizi garenok asteburura itxoin behar dugu, elurra egiten duen itxoin behar dugu. Elurra joateko eta hemen... Noiz nahi, atera zaitezkete? Bueno, orain gutxiago egiten du. Nabaritzen da? Nabaritzen da, bai. Aldaketa eman da? Bai. Joan den urtean, gutxi egin zuen, oso gutxi. Bueno, aurten espero dugu egitea. Espero dugu, aberria egiten duen pizka. Raketa horiek atera beharko ditugu. Hori da, ibili behar dugu raketekin. Eta gero udan suposatzen dut hemen jende gehiago ibiliko dela, jende asko torriko dela. Oso gustora goten da hemen udan ere. Osea, egin dezakegu ibilaldi pila, osea... Ez zareta espertzen? Ez. Batere. Ongi zaude, gustora zaude hemen. Ongi. Uretara ere noiz behin joan nintzara. Bai, egunero joaten naiz uretara. Egunero. Bai. Aitzean jaioak aitzera nahi, Elbira. Hori da. Mila esker. Bai bitxiak ureta baserriko kontuak. Bertan bizi da oraindik Elbiraren ama, eta egunero joaten zaio bitxitan alaba. Baina nola bizi dira gainontzeko adinekoak? Pilik ongi ezagutzen du hauen egoera. Pili, arratsaldeon. Auzperrin gaude, baina Auzperriko ze lekutan? Pues justo gaude Auzperrien erdian. Hemen daukagu eskola eta liburutegia eta elizata gaude, pues erdian. Auzperri karrika luze bada eta bueno, pues erdian gaude. Karrika luze horretan denak biltzen dira etxe guztiak, ez hori aipatu digu lehen Josebak ere, bai. Pili, zurekin bildu naiz, zu aritu izan zarelako lanean gizarte zerbitzutako langile bezala, etxez etxe adineko jende horrekin, eta hemen Erroibarreko adineko jende horrekin. Ze goeratan bizi dira, ze panorama daukagu hemen Ibarrean? Ze suposatzen dut, herri txikiak nola diren asko, ez? Hoien familiak eta ez daudela gertu askotan zaindu alizateko, eta... Pues bueno, egidak dugu jendea arron adintxua gure zonaldean, gehienak bakarrik bizi dira, emakumeak eta bai bere familiak asteburuetan eta horrela etortzen dira, eta bertze batzu badute familia, baina hor bizi dire bertze etxe batetan, ez? Eta orduan, denek bezala beraien nahi dute bere etxean bizi,
bere giroa moldatu, eta orduan, zerbitzuaren bidez, lortzen dugu hoi luzatzea alden guztia, ez? Eta orduan, beraiek batzuk badire zuri bakar ikusten datzuten bakarra egun guztian, porque herrian, igual, negua luzea denez, ez dira ateratzen etxetik, gaur daude zure esperoan, ez? Abeste kontatzen duzun, herriko berriak, zonaldeko berriak, ez? Edo etxe batetik bestera, nik esaten dio, zaten ere kuadrilla, ez? Orduan, etxe batetik bestera, kontatzen aldiren gauzak, ez? Porque beti beraiek talde bezala sentitzen dira, ez? Egia da, kostatzen zaiola hundiz eskatzea, edo norbait ere ustea bere etxean sartzea, porque denei kostatzen zaigu, ez? Bizke gure bizia ikustea, baina sartzen direnean, egia da, posten direla inbertze, eta gero beti esaten dute zertaz dut eskatu lehenago, ez? Pili, eta pertsona hauek zertan eskatzen dute laguntza gehien bat? Bada den, eta nik egin dut lan 25 urte, eta hasieran egia da sartzen ginela atxikia zen sartzea garbitzera, ez? Eta sartzen zinen garbiketak egitera, ez? Pixka bat etxeko lekuak garbitzera, eta... Etxea, pentsatzen nun beraiek garbitzera. Atxiki on bat izaten da sartzen zaila etxera. Sartzeko etxera, atxiki oberena da esatea garbitu behar duzule etxea. Orduan, barruan zaudenean, zuk ikusten dituzu ze beharrak dauden. Eta poliki lantzen duzu, eta bere garpiketa personala, gero erremedioak ongi hartzen badute edo ez, edo gero bazkaria, dieta ona egiten duten edo ez, erosketak, ez? Orduan, klip da, edo bilatu behar da sartzeko modua. Ja. Eta, karo, porque denik kostatzen zaigu ikustea burua behar dugula, zerbait ere laguntza, hoi da zaiena. Eta horren, hasten zara horrela sartzen, gehienetan, eta gehienetan sartzen zara horrela. Eta gero badire beste pertsona batzuk, dependentzia handia daukatela, ohean daudela, zaintzariak, ere bai handizaliz adintxuak dire, eta horren, hori laguntzeko, sartzen zara, ere bai etxetara gauzak egitera pertsonarekin. Horren, badia bi perfila. Alde batiti da, jendea behar duen laguntza, bere osasun aldeetik, eta beste aldeetik, beste txikia da laguntzea zaintzaileari, ez? Zaintzailea ez erretzeko, porque gehienetan zaintzaileak adina daukate, adintxuak dire, eta orduan, 88 emazte zaintzen 84 senarra, naia, edo orduan hortik ere bai pixkat errefortzatzen da. Orduan badago, bakarrik bizi den jende heldua, baina baita, beste norbaitekin, izan daiteke familiko senarra emaztea edo kanpoko beste norbait ere, baina dependentzia handiagoa dagoena eta zaintzaile hori ere zaindu beharreko egoera. Bai, beti esaten eri dagoena ongi zainduta dago. Medikoen aldeetik, nire aldeetik, baina zaintzen duena, hoi ez du ikusten berare bai zaindu behar dela, eta hoi erortzen bazaigu, familia guztia erortzen zaigu. Orduan orai bada beste filosofia bat, edo beste laguntzako beste modu bat, edo pisua jartzen dare bai zaintzean zaintzaileari. Orduan, Pili, zuzara, etxe guzti horietako familiako kide bat ere, bai, ez? Bai, batzutan, bai. Egidak egiten duzu, berai, inazten datzute familiako partea. Harinez zurekin hitz egiten, harinez solasian zurekin, eta antzematen dudana da, zu berez hemengo euskara ez daukazula, baina berez hemengoa zara, eh? Bai, nik hemengoa naiz, baina nire gurasoak Ama Elizondokoa eta Aita Urdezurikoa. Eta mantendu zuen euskera, gurasoen euskera, mantendu duzu, eh? Bai, azkenean nire gurasoekin bastanda, gehiena amarena ibiltzen du, bastandakoa, baina egia da, gero nire seme alabak ikasten dute batuera, zer orduen euskara, pixka nahazten ditu batzuetan. Hasieran, txiki-txikitan, bazenuen ere norekin euskaraz aritu edo etxean aritzen zinen gehien bat? Bai, ezberdin nik gogoratzen du bazirela bi gizon adintsuak euskaraz zakitenak, baina ni bakarritz egiten etxean. Claro, eta eskolara joan zinenean?
Pues nik gogoratzen da, hemengo gurasoak egin zutela, antolatu zuten ikastola bat bere seme-alabak euskara ikasteko, eta nigan izen eta nik gazteleraz ikasi nuen. Aiba, orduan hasi zinen gazteleraz ikasi, baina pentsaz esan duzun, guraso batzuk antolatu ikastola bat, claro, ze haiek euskara ikasiko zuten, baina gaztelerarekin zetozen, eta orduan zuk ikasi zenuen, Claro, behien nahi zuten hemen euskara ikastea, porque ordenetzen aukera, eta nik dena gainera gazteleraz ikasi dut, eta, bueno, bazen asignatura bat euskaraz, baina, bueno, behintza hemengo gurasoak bazuten horko sensibilitatea eta antolatu zuten ikastola txiki bat. Bandereño batekin. Eta gaur egun, suposatzen dut, hezkuntzaren aukerarekin, euskaldun kopurua gutxienez handitu dela, hortan irabazi dugu. Bai, ni behintzat aldun guztia hitz egiten du, bainanik egidak ez du bizi gaizki, ni beti hitz egin dut euskara, bi hizkuntzetan, ez? Kaixo. Kaixo, Ñabar. Lagun bat etorri zaigu. Euskaldunare, bai. Euskalduna. Eta nik orai ikusten du erresago dela ikastea, o badituzu aukera gehiago ikastea, osea hitz egitea euskeraz eta ikastea nahi baduzu ere, bai. Bueno, orduan bideo honean goaz. Bideonean goaz. Bai. Egiten diren ekintzak eta suposatzen dute ere asko euskaraz izanen direla, eta eroz eta gehiago. Eta gero jendeare animatzen da euskara ikastera, eta bintzen nahi du praktikatzea, eta nirekin nahi dute guztiak hitz egiten aldute. Claro, identifikatzen zaituzte horrela gainera. Bai, eta nik ere saiatzen du, batu eraz ere hitz egiten du, eta pixka bat ez du galtzen nerea, ez du galdu nahi nerea, baina besteare hitz egiten dut. Oso, Jo, Pili, mila esker. Azkenean edadeko jende hori ez dugu elkarrizketatzen askotan eta ez daude oso eskura eta, baina zure bidez ere Erroibarreko egoera hori ezagutu ahal izan dugu. Eskerrik asko. Zuri. Pilik aipatu bezala, ez da erraza ez ezagun bati ateak irekitzea. Baina guri zabalik utzi dizkigute eta goxo hartu gaituzte gainera. Dena den, pendiente gelditu zaigu kanpineko bazkaria. Beraz, laster gara bueltan.